Guztiok, batzuk musika dute gustuko, beste batzuk kirola, askok pintura, baina gehienok ez dugu lortzen, hortik bizitzea, hau da, gure ogibidea bat izaten da, eta gero gure denbora liberrean edo gure afizio horietara ematen diogu, ez? Baina badira salto hori ere lortu dutenak, beraien afizioa ofizio bihurtu dutenak. Eta esaterako horren adibide, Mankai Gaztainagaz Estoarra da, kultura eta arte mota guztien maitalea dela esango nuke, eta nik ez dut asmau beretzako aurkezpen bat egiten, mila gauza inditu neska honek, eta behai eskako jot, bere burua aurkezteko eta definitzeko, ongitorria Mankai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Ni aktore konsideratzen naiz, nire bizitzan beti nire ametsa txikitatik argi eukidetelako hori nahi nula jorra, bide hortatik nahi nula jun. Gero, aktore bide hortan, beste mila gauza jorrau ditut, musika, biolina txikitatik jotzet baitare, aktore karrera egiten nahi nitzala dantza munduan murgildu nintzen, eta pixkat, azkenian titiritero banaiz, ez? Aktoriak gaur egun danetik inberdeu eta hori izango litzake nire definizioa, titiritero bat. Ordenetarik indezula aipatu duzu, baina formazioz zer egintzen duen, nola izan zen zure formazioa? Nik hemen institutua bukau nunean, Madrilea junitzen Resat Arte Dramatiko Eskolara. Arte Dramatiko Eskola hau Madrilen eta Bartzelonan dago, da, interpretazioa ikasteko unibertsitatea, ez? Bi bakarrik daude, Madrid da Bartzelona, eta klarunakan, aktore izateko nahi nula formazio on bat jaso, eta, area junitzen, eta lizentzia unitzen interpretazioan. Eta gero biolina bitartean bukaunun baitare Madrilen, eta lortu nun irakasle titulua. Arte espresio mota asko hartzen dituzte ikasketa hauek, zuk kultura espresio guztiak ere ezagutu dituzula esango nuke, ibilbide zabala duzu? Bai, hori ez askotan esan duten bezala bada, derrigortuta pixka bat ez, interpretazio klase horietan, sinitzen pixka murgiltzen baitare gorputza lantzeko bide desberdinetan, hortik etorri zen dantzai pixkat maitasun hori hartzia, ez? Ordura arte hemen zestuan enun izan aukeraik egia esan espresio korporala lantzeko eta dantza mota ezberdina dantzeko, eta ikasketa hauen bitartez horri esker pixkat beste mundu hau ezautu nun, eta horri esker zestuan irikia izan dut dantza eskola bat. Beraz, zuretzako hemen egotea, San Agustingo holtzan egotea, etxean egotea bezala izango da, ez? Ja, ohituta. Lasai no, bai. Eta nola lortzen du Urola Bailarako gazte batek kultura munduan bere lekutxo hori egitea, ez? Aktoren munduan jende asko dago, bestelakoetan, bai musikan eta nola lortzen duzu zure lekutxo hori topatzea? Garrantzitsuena lana egitea da, lan asko inberda eta fondoko karrera bada hau, ez? Kontzeptua oain asko emateana da, askar iristia helmugara, ez? Eta gero behin helmugara iristezean igual, ez dakazu nundik tira, baina arte munduan gauden guztiok ezo lan mota desberdin batzuk dituguna, lan kreatiboak, sortzailea ite deun pertsonak, kontutan euki berdeuna da, gure bidea luze izango ala, inoiz ez dezula ikasten dana, egunero gauza berriakin topatze zehala, eta horri esker jute zehala baitare, hori, artean barruan beste mundu batzuk deskubritzen. Eta nola lortzean toki bat iten, oso klaru eukitzen, zuk hortaz nahi dezula bizi, artista baldin mazea, artista zehala, naizta igual
soziedade honetan, gizarte honetan, artista izateak ez egotia oso balorauta, zuk benetan baldin makazu espiritu artistik hori horrei eutzi eta segigor. Aipatu duzu, kreatiboak izan behar garela, ekintzaileak ere ala izaten dira, kreatiboak, eta nik uste Gaztagainagatarrek hor baduzuela, odoletan edo genetan edo zerbait, izan ere, Inaut Gaztañaga ongi etorri. Zu Gaztain estudioen nagusia zara, Nebarrebak zarete, zuk ere lortu duzu zure lekutxoa egitea, ez? Bai, pixkanaka urte batzuk musika munduan oain dela 20 urtetikan, ez? Beti apasionau bat izan naiz, da pixkanaka azkeneko urte hauetan lortu dut hortaz bizitzea. Bai, estudioakin, da talde badakau, Amankaeketanik Grisez, talde batetik bat aldiakin biltzega biran, da hola, ez? Eta gero hortaz aparte, zestuan estudio txiki bat irikin nun, oain dela 3 bat urte, eta horrekin nabil. Elkarrekin egin dezuelan, nola ematen da hori, ez? Nebarrebak elkarrekin talde bat sortu, lanean jardutean, nolakoa da hori? Bueno, oso erretxe emate dugu, ez? Nik uste taldeko danak oso ondo emategea, eta gure beti ondo moldau geha. Bai, apoio oso eharra da, familian apoio hori eukitzia baita, olako gauzak gustatzea eskizunean, ez? Bai, gure artean da bai gurasoak beti lagundu izan diguelako bide hori jorratzen. Eta gu ez gea Galagerdarra bezala, gu oso ondo emategea. Eta ondo bai. Eta holako ideia bat nola sortzen da? Etxean, gozaltzen izatela galleta hartzen erabakitzen dezue, talde bat sortu hor dezuela, biten artean edo nola sortzen da hori? Azkenian, ni lehengo taldia 10 urten azkanetikan talde pila pasa ditugu, ez? Eta halako baten 18 urte hon azkanean, pixka musika aldatzia nahi genuen, Amankai nola biolina jotzezun, da Madriden zeon, da aire berri batzuk eta hola, eta planteau genion, nahizun sartu taldean, oso guztua, eta hasieran zaila zan koordinatzia, porque Madriden zeon ikasten da lanian, eta orduan behakin oso gutxitan ensaiatze genuen, baina gero 2009-tikan aurrera ez, Grisez bezala hasi ginean, baina oso fuerte hasi ginean, horrekin zentrau ginean, Amankai ere honea etorri zen bizitzea, eta ondo. Zuk Inaut, formazioz arte ederrak egin zenituen, igual zaila da, ez, lotura hori egitea arte ederrak eginda, tekniko lanetan jardutea, estudio batean, nolako lotura dauke? Bai, nik arte ederrak ikasi nun, da gaina pinturan zentrau nintzen, enitzen zentrau audiovisualetan, da pinturatik nintzen, baina beti oso garbi eukiet ez musika da lan ere pasioa, eta pixkanaka arte ederra ez aparte, nire kasaka ikasten junitzen nola graba, interesatzen gehien bat hasiera baten nire musika grabatzeko, ez? Eta 18 urteen azkanetikan hola, hasi nintzen pixkanaka etxian da grabatzen gauzak, eta hola, formatzen, eta hola egun baten ezautu genuen Stanis Elorza, zala orduan Natural Project talde bateko abeslaia, eta beha zan teknikaria baita, ikasizun Inglaterran, eta oso ondo moldau ginen bilok, eta bere estudioan akogi uzian, kurso fuerte bat inun, bere estudioan berekin, eta gero hane honitzen lanean 2 urte hola, eta pixkanakan ere materiala eta erosten junitzen, da gero erabaki inun zestuan irikitzea ez nik nire estudioa. Egia esan arte ederra egin ez daka zer ikusikan, bai kreatiboki ez, igual lagundu dit, kreatiboa izaten musikane bai, o gauzetan, baina tekniko de sonidoekin ez daka zer ikusikan. Nola erabakitzen dezu? Neu lanean nabil, estudiotan, baina orain neurea antolatuko dut eta neurea zabalduko dut. Nola erabakitzen dezu hori? Pixkanaka, ezkean bere estudioa zen masterizazioko estudioa, pixka diferentia. Nik itenun, ni hasi nintzanan taldeak nahazten, estudioa txikila zen da grabau ezin zanin, baina nahi grabatzeare asko gustatzen ditzaten, da, pixkanaka material dana lortu nunean,
aukera bat nakan zestuan lokal txiki bat genekan, eta hor estudioa montatzea, eta bai ikusten nun baitare bere estudioan, azkenean bi lanak iteko pixka molestatzen nahi nitzala, ez? Porque beak ordu batzutan ezintzun lan nahi, eta hola, eta bueno, esan, baiak aukera hau dakaten, ez? Arriesgau ingo naiz, eta baita ere zestua dala nire herria, ez? Donostira jumerrian egunero, eta bueno, idea hori sortu zitzaten, da bueno, aukera hori okinun, eta duda gabe sartu nintzen. Noiz eta nola esango zenuke, ez? Zeure afizio hori, musika den afizioa, ofizio bihurtzen dela, bertatik bizitzen hasten zarela. Bueno, hasiera baten zaila da, ez? Pixkanak aztezea lan batzuk iten, batzutan ez dakazu irui, beste batzutan bai. Oain dela 5 bat urtetik hasi nintzen pixka gehiago lortzen musikatik bizitzea, ez? Baina, bueno, hasierako urteak gorra dira, eta, bueno, etxian apoio asko dukidet, eta, bueno, azkeneko 2 urteak esango genuke, 2-3 urteak izan diala ja pixkat afizio hori, ofizio bihurtu dana konstanti batekin, ez? Bueno, ez dakit, tokatu izan zaizuen argazkilari batekin lan egitea, inoiz? Bai, guk, nik arte derretan lagun badaka Josu Torrealdai, ez? Eta argazkilai oso ona da, eta behakin Griseseko hasieratatik beak nola asko apoia utzigun, oain beti behakin ite deulana, bai bideoklipak eta bai dena. Portadak diskoko azalak hori dana beak diseinatzeitu, eta askotan eragin handia daka taldeko diskan izenburuak normalian beak aukeratzeitu, osea que bai, erlazio bila dakabu. Bueno, Ainara García, kaixo, egunon. Kaixo. Zeu zara, argazkilaria. Bai. Eta zuk argazki egintza ikasi zenuen, baina orduan ikasten ere zinenean aurre ikuste zenuen edo imaginatze zenuen orain egiten duzun hori egingo zenuela? Bueno, nik beti aukide oso garbi zer nahi nun izen, eta alde batetiken bai eta bestetiken ez. Beti zu daukezunin amets bat ikustezea, ez? Morun batin hori lortuta zaudela hortiken urte batzuta, baino, klaro, baitare bada hor jakintasun hori, lanain berdezula, eta... Igual pixketa ipaingo dugu, ez? Jendik ezautzeko, zeu guain egunkari batean zabiltza lanean, freelance moduan, eta estelako proiektu batzuk ere kudatzen dituzu zuzeuk. Jendeantzat, igual ez ezaguna izango da hitz hori, zer da freelance izatea? Bueno, freelancea, hau argazkilaritzan bakarrik ez baizik eta ofizio danetan da, pertsona bat norbean kabu ziteula lana, nolabai zuzea zure burun jefie, eta orduan, alde batetiken horrek azken abantaia die, zuk aukeratzezula azkenin zeinekin lana, zema denbora dedikako jozun zure proiektuei, ze gauza ingo dituzu, nundiken biderauko zean, baina, klaro, bestaldetiken baitare, oso gogorra da baitare, zure burui asko ezigiu berdi jozu, eta hori, dana bezala bere alde hona eta txarra dazke, baina nik momentu honetan enuk aldako. Oendik gaztea zara, baina oendik eta gazteago planteatu zenuen freelance izatea. Nola enkajatu zenuen momentu horretan zure burua enpresa bihurtzea eta zure zerbitzuak, zure ogibide? Nik azteko argazkilari bezala bai ikusten itzela, da freelance bezala aldiz enitzen ikusten izen zan, nitun praktikak notiziaz Gipuzkoa egunkarirako, eta hori, behin ja praktika bukanitu nin, behaiek ezkeni ziben, behaiek lanin segitzie, baina freelance bezala. Orduan, klaro, neire hor momentu hortan enakien oso ondo nola zikun freelance asunto hau, baina gero kontura nitzen, honek zeuzken abantaia zila, behaientzako lana hain bakarrik ez baizik, eta gero neuke beste leku batzutako lana hain laiketela, eta pixkenaka hola enkajatzen junitzen hasieran zaila izen zan, ze derrepente hor fakturak imeituzu, esate izue IVA, IRPF eta gauzea bedanak ez dizuela ez errezonatzen, 20 urtekin da ez dizu ez errezonatzen,
Baina, bueno, pixkenaka konturatzea ohitura batzuk hartuta, ez tala horren zai, eta azkenin bukatzezu zentratzen, zeukin berdezun gauzetan, ez? Nire kasun, argazkiletan zentratzen, da, jazta. Baina hori denborikin. Igual freelance edo bere kabuz lanite horrek aktoriekin eta bauke loturi ez lan finko bat ez eukitzie, zerbait. Bai, hombre, gu oso ohituta gaude, unibertsitatea hastezean momentutik, ez dezula eukiko lan fijo bat, zure lana izango ala epe labur bateako, eta askotan, hasieran, bueno, kostauitea realidade horrekin topatzezean ean, ez? Bati bat, igual inguratzen zaitun jendiak bai dakalako lan fijo bat, eta orduan, ezin ezulako igual martxa berdin hori jarraitu, ez? Baina gero, Ainarak esan duen bezala, dinamika bat hartzezunean, lan hau ingoet, 2 hilabete iraungou, o konpainia honekin lana ingoet, nik lehengo urtean suerte haukinu, porque karrera bukau eta ia sartu nintzen konpainia potente batean da 4 urteko gira segida inun. Hori, hilero kobratzen diru bat, eta karo, gure lanian hori da, vamos, como si baja Dios y te toca con el dedo, o sea, la leche. Eta gero bai konturatzea, hori bukatzeanean, bueno, dakazula handicap hori, baino baita ere askatasun hori. Bai, zuk gaina, bueno, estabilidade falta horrire edo denbora liber horrire bila diozu bere alde ona. Bai, azken finin hori, ezate genuen bezala, zeuk aukeratzezu zure denborie nola administrau, eta orduan, bueno, alde batetik enei argazkilaritza beti da ni gustauzat, baina bidaiatzi ere bai. Eta orduan, hasieratik ikusi nun baita ere bai argazkilaritza eta bai bidaiek oso relazionauta daude bat abestikin, eta, bueno, pixkenaka hasi nintzen, denbora libre horietan, o jain eusken egun horietan, diru pixketa barrau, eta hori, bidaiatzen hasi, gero argazki horiek saltzen zaiau, eta pixket hortiken bideratzen hasi nintzen. Eta gero, bueno, baita ere, beti dani baita ere sare sozialetan da, o neure blog pertsonaline argazki horiek partekatzen zaiau naiz, hori, jendi ezautzea emateko pixke baita ere zeitetan, ez, eta hortiken baita ere bilatzeko beste bideo bat. Orain martxan 2 proiektu nagusi dituzu, zango genuke? Bai, bueno, proiektu behintzet alde batetik dauket nire bloga, bueno, hasiera batin zan, hori nire esperientzile kontatzeko bai argazkilari eta bai bidaiari bezala, eta gaur egune hori iten jarraitzet, baina baita ere oin kasuntan hain aizor montatzen plataforma txiki bat bezala, argazkilari bidaiarien komunitate bat, nun mapamundi baten jutegea azaltzen o jendi ezagutarazten munduko leku fotogenikunak nun dauden, hori informazio praktikukin leku horietan argazki egiteko, eta behintzet argazkilari bidaiariei hori lan hori errezteko pixket. Zukor formazioz argazkilaria zara, baina afizioz bidaiatzea, nola lortzen duzu une baten edo bestean biak elkartu eta hortik zure hogei bidea ateratzea? Hori, esan izan bezala, azkenin izen zan, jan amakilen urte eta erdion amakilen lanin argazkilari bezala, eta lagun batzuk ezautu nitu argazkilai eziena baita ere, viaje bat iti nahi zeben Marruekozea, eta hola esan, punta iten naiz. Eta horra zinitzen ikusten, nola, ni ordura arte, hori familiekin da, oporreta jun, da, beti teituzu argazkiek eta hola, baina jutezean ninja zu bezala beste argazkilai batzukin leku batea argazkiek itea, eta horria beste mundu bat irikitzezatzu, posibilidade gehiago ikuste dituzu baita ere zure lanin sartu laik dituzunak, eta hola izen zen. Bidai hartatiken, hortiken aurrea, hori, ahorratzen unin pixke,
Nun baita juteko behitzen nun, gero argazki kamari hartu, eta nola xe? Nolabait, bidaien argazkitan espezializatu zara, aldezunean bideiatzen duzu, freelancera egunkari baterako, ikastaroak ere ematen dituzu, nola iristen zara denera? Bitu, freelancean beste gauze bat baitare da, zure buru oso ondo antolau berdezula, da hori, denborie oso ondo aprobetxa berdezu, agendie oso nahikoa rajatabla eman berdezu nik uste baitare, ze bestela hori, jakin berdezu baitare gauze bako itxe izema denbora dedikalaik eiozun, da nik uste zaiena, nahi behintze zaiena hoixeitezat. Azkenin gauze askotatik enpikatzen aizanin, baitare balantza hoio bilain berdezu, baina horire gauze danak bezala eta ofizio dana bezala denborikin hartzezun esperientziekin lortzezu, beraz. Hor, Iruron esperientziak entzun da, badirudi erreza dela olako proiektu bat martxan jartzea, hortan hastea eta zeure leku aitea, baina seguro pila bat kostatu zaizuela zuen leku aitea, beldur pila bat dezuela proiektuak funtzionatuko ez balu zer? Oso zaila da, eta beti dakazu presio hori, igual egun baten, igual urte txarro dakazu, hilabete pare bat txarrak, eta beti daude duda horiek, ez? Joder, zertan sartu nago, baina, baita ere esan du, azkenian kriston askatasuna gazu, zure buruan jabezea, ez diozu inorri esplikazioa eman behar, eta nahi behintzat horrek lepo betetzei, eta beti eukizan de buruan, ez? Ni zertan enkajatze dozi zinbere lana, ez? Biti neria musika izan da, baina horrekin nire kasuan behintzat, aurrea eta guztua, eta momentu txarra daudenean, aldan egin, da ikusiko dugu. Oain behintzat, disfrutau eta haber zer pasatzen. Irurok, badukezu lotura bat kultur munduakin, kulturgintzakin, gaur egun kulturatik bizitzea posible da? Bai. Posible da malbibir, ez? Osea, bizitzezea, nola ala, etzea igual bizitzen, hori segurtasun batekin, ez? Baino, inberdeu danon artian, posible gehiago kulturatik bizializatia. Ze kultura da arlo bat, gaur egun arlo danak dia kastigauak, ez? Eta behar bada horreatik, krisiatik, ez? Jarri zaigu hemen alarma moduko bat danoi, ez? Lanak ez dakizer, baino kontura berdeu olako aktibidadetatik bizigianak beti euki deula ez jakintasun hori zegertaukoan bihar zure bizitzakin. Eta kultura eta isialdia eta oso importantiak dira gure bizitzan barruan, ze azkenian, haizea pixka bat, ispilu bat jartzen jendian aurrean, eta soziedade batek, gizarte batek aurrea juna izateko, ispilu horrei behitzia egunero oso importantia da. Oantxe dakau Donostiko Festival Internazionala, Zineko Festival Internazionala, diru pila bat moitze urtero, turismo pila bat ekartze urtero, hortxe dakau 2016 Donostia, dirua inbertiu da, batzuk esango ados nago gauza batzukin, beste batzuk ez, nire bai ados nago gauza batzukin, beste batzukin ez, baina kulturak diru pila bat moitzeu, askotan artistana ez dana ailatzen, ez? Baina noski apustu garrantzitsu bat izan berko lukela. Eta espero dugu, hemendik aurrera pixka bat gehiago, jendiak ez bakarrik pentsatzia lan mota batzuk dakela irten bidea, baizik eta lan mota guztiak daki irten bidea. Eta askotan, ez dakizunean zegertaukoan zure bizitzakin, baina hola bizizeanean, konturatzezea, bai, bildurrakin bizizeala momentu batzutan, baina baita ere kriston askatasuna dakazula. Oso aske sentitzezea, bildur hori gainditzezunean, eta esatezunean, fijua ez da ezer,
eta hori gainditzezunean, aurre. Eta hiruroi baita ere, zuek uste zuen bailara baten edo eta herri baten industria nagusia kulturgintza izan daitekela? Bai, nik uste kulturia azken finin leku danetan da, hola, ez? Gainare kulturi dauken gauze ona da lurralde bakoitzek beri daukela. Ordun alde hortatiken beti atalaike jozu kutsue, ez? Nik uste, nik hori guztet, madola labur ezan da. Eta eske hori oso interesgarria da, osea, herri bakoitzak beria daka, eta hori aztertzen baldin mazu, eta hori fomentatzen baldin mazu, da, inoiz agortu, ez da agortuko una fuente inagotable, ez? Azkenian, kultura ez da fabrika bat bezala, ez? Fabrika bat, bueno, agortu indaiteke, ez itxi laike, hemen jendia asko aida sufritzen ingurune hontan. Baina kultura beti dao hasten, eta jendiak apostau berdu hasten di joan gauzetatik, ez? Zuk eniok nola ikustezu, ez? Igual askotan esaten da, ez? Bailara hau industriatik bizi da edo metalgintzatik bizi da. Zuk uste posible dela esatea guaindik ez, baina igual etorkizun baten ez, ezke herri hau kulturgintzatik bizi da. Ez dakit, zaila ikustea, ez? Hola planteauta, baina bai, posible nik uste badala, ez dakit, ez dazkat hori funtzionatzeo formulak, ez dakit nola izango zen posible, baina nik uste gertatzea bakala, egia da, Euskal Herrian igual oaindik hainbeste ez, baina Benikasinen, adibidez, urtero egitea musikago festival garrantzitsu bat ez, FIP, baina zidia, Valentzikoa nola, Arenal Sound, eta egia da, igual ekartzeula herri horieta, ez tegiziman milioi euro, holako kanpotik jutea ialako, ez dakit, 1.000 pertsona, derrepente, ez, gauze, ez dakit nola izango zen posible kulturatik zona bat bizitzia, baina, bueno, aukera daude. Bai, behar bada askotan ohitutak gaude ez, horrelakotan zentratzea, ez, momentu puntual batean egiten den jaialdi batean edo horrelako batean, baina kontinuoki, Karo, jaialdi hori edakena da, adibidez, Arenal Sound azken aldi honetan indala ehundoko potentia bada. Karo, ekartzeula aberastasuna urte osoako. Orduan, karo, bai, bada bide oso garrantzitsu bat, eta gero horrek, gaina musika festival horrek ekartzeitu, beste gauza asko elkartzeitu aberastasuna, ez? Adibidez, komertzioak, erropa dendak, tabernak, mila argazkilariak, hor lanian eoteia freelanzak, pila, eske hala da, gauza pila bat elkartzeitu. Bidea hastia festivalak musikanak bakarrikan. Kultura da, gaur seiretan egongoan antzerkia, hori da kultura, hor kanpuan dakagun artisauak dia kultura, argazia, ez dakit, egunero guk gratis, iruditzezakun dana gratis inberko litzakela, hortik jende asko bizi da, eta horrei laguntza pixkat emango balitzaioke, jende gehiok bizi ahal izango luke. Gainera, noski ez bakarrik irakurketa ekonomikoa eginda. Ez esaten dugu, aberastasuna sortzen du kultura, baina hori irakurketa ekonomikoa da. Ez dakite ikusentzulen artean badagoen galderarik? Bai, hirurok artien mundutik zatozte, kulturan mundutik, eta azkenengo urtietan multinazional handiek eta musikan industria, filman industria dedikau dizatea plataforma digitalak eta sare sozialak amenaza bat diela. Zuek esan dezu bezala, etzaetek ala gerra nahiek, Ainarak zerbait aipa dutema honi buruz, baina zuentzat zer die, aukera bat edo amenaza bat?
Nik uste bilak diala, ez? De repente igual guazi ginean talde bezala, egia da internete, sare sozialak, plataforma digitalak, kriston errez zabaltzea laguntzea ditu, ez? O ezagutaraztea talde bat. Gero egia da, CD-tatik ez tezu diruik irabazten. Orduan doble filoa daka, ez? Baina, bueno, orokorrian nik esango nuke bentaja badala, bakarrikan oraindik ez dakigula ondo nola esplota, o pixka gatoz mundu zaharretik, ez? Eta mundu berri bada, eta oraindikan bai multinazionalak, bai taldia, gaidia bilatzen bere formulak, posible izateko konbibitzen mundu horrekin eta segitzen musikaz bizitzen, ez? Nola baita. Igual da, amankaik esan duna, ez? Nahi dut debalde uki gauze asko, musika, eta pentsatzen duna gauze asko debalde izen berdebenak, eta falta zaigu kultura bat errespetuzko. Hori baitaren norbean morala barruan dago, ez? Danok pirateatzeitu gauzak, hori neuk pirateatzeitut gauzak, ez? Esatia ez deula iten, absurdua da. Baina junberdeu kontzientzia hori hartzen mundu berri horta, ez? Danok dana pirateatzen baldin badeu, imposiblea izango ala gauza berriak sortzia. Baina adibidez, Ainara bezalako pertsonantzat mundu hori oso importantia da. Porque beak bere enpresa horri esker sortu du. Bai, baina egile da hor di, enautek esatezun bezala doble filoko asunto badaz, egile da, baitaren ikustet batzuntzat ez jakintasun ere bada, puntu bateaino. Adibidez, musikikin oso garbi ikustea mundu oso pirateatzeu da, hori egile da. Baina adibide bezala baitaren ere kasune, jende askotan hartzeitu argazkilek, nahi ditun bezala erabiltzeitu, eta argazkilek Googleen zartu eta hau niretzat hartu eta ez dakinu jarriko eta hori ere danokin dugu, hori berez ez da legezkue. Eta orduan badao ez jakintasun bat, eta nik uste hasi berko litzekela igual helen ez jakintasun hori lantzen, ez? Igual hortiken hasi berko litzeke. Bai, geure burua norbeak edukatzen. CD bat musika erosikoet. Gaur egun iTunesen erostia dakazu. 6 euro kostatzea, disko asko, nik erosteitu 6,89. Eta esatezu, gehortetzet juerga, 7 euro, zertan juteia. Hola. Orduan, norbeak esatia, 7 euro, o esatia, antzerkia ikustea noa. Bai, baino pagain, berda? Ostia, zema pago, berda? Ez que 5 euro dia sarrera, ze garesti, ez? Claro, igual jutezea ikustea, eta 10 tipo lanianan. Eta igual ikusliak dia 20. Eta igual antzerki horrek, lan horrek kostau da diru pila bat. 5 euro, askotan da baitare kulturak zet diru argazki bat ekzema balio du. Ez? Atzeko lan azkenin ez da ikusten da. Nik ustet alde hortatiken sare sozialako internetak indeben mine hori dala. Zuk ikustezu bukaeran geraudan. Adidez, behaien kasun kantue o pelikula bat oia bukaerako ikustezu, o argazkilere ikustezu ja azkenekue. Baina zuk ez tezu ikusten zenbat ensaio auki dituen, o argazkilai hori zenbat kilometro inditun leku horta juteko hori ez da ikusten. Orduan, klaro, hori baloratzen hasteko kontzientziazio lan batin, berda. Bueno, igual mensaje positibo batekin bukako dugu, ez? Horren pesimista izan gabe, bakoitzen bere afiziotatik bizitzea posible dela, kulturatik bizitzea posible dela, zaila bai, baina posible izango dela, eta bestik ez nire partez, mil esker, irukote, ona etortzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Eta gogoratu, 5 minutu barro, hemen goian egongo garela, beste sola zalditxo batekin, kasu honetan turismoaren inguruan, itzingo dugula, eta gure bailarak duen potentzial horren inguruan itzingo dugula. Bestik gabe, guantxarte, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.